Bueno, hankasartze bat arteko, ba, moztu egin dute aurreko bideoa, eta hau, ba, urrian 17koa da, jarraipena. Bueno, ona hemen, zera, enbeste bat, eta onduan, txikitxu bat, bueno, hori baitiko dugula biharko, ze hori zarratuta dau, eta ikusiko dugu, ja. Eta hauze, era oso bitxi baten hasitako zera boletuza. Eta beste. Politxe, baina ez oso edarra, baina... Baina, bueno. Eta beste bat ikuru berien. Eta goizeko edarrena. Azkenien, pentsu baino askoz azbe eman korrago. Bueno, eta hau da azken emaitza. Hor da bilantza, ni behar bada pilak eta burbete gazteutu egiko dut. Bostuen da, 19. 18, ba, 19 txiku, zaren 20 be marka dago. Ez dute dinoz esan, baina, bueno, hemen apur bat denetari da, bueno, denetari. Badauze edulizak, badauze retikulatuzak, eta aurrekoan adibidez, zera, pinikula bat be hartu nouen, eta, zera, oso leku bitzian barriz, zera, zera urkizetan. Beraz, ba, bise, ba, ia, bideo bizek gustartzei degotan, tostien, ba, bideo bizango dizu gorkoan. Venga, ondo izan.